Gabon! Gabon, Mertxe Aizpurua. Gabon. Zer moduz dara mazuzu kongresuko izar izatea? Ze usteet kongresuan gehienetarikoa ikusten dugun irudi eta pertsona zuzarela? Bueno, izarra bezala ez nahi sentitzen, uste, eta inorrez garela sentitzen EH Bildutik gauden artean izarrak. Egia esan, baina, bueno, egia da asko ikusten gaituztela, eta horrek eragina daukala, eta bueno, bere alde onak izango ditu, baina bere alde txarrak ere bai, ez? Hain ezaguna izatea, ba, mugatzen zaitu, izugarri, ez? Ba, bueno, ondo dara magula, esan dezakegu. Esaten den anonimotasun hori galduta erabat, ez da? Madrideko leku haietan? Ba, bai, erabat galduta, eta lehen esaten dizuna. Pues, honeako eta txarreako, egia da, alde honak baditzula eta jendea ere hurbiltzen zaigula zorionak eta eskerrak emateko, ez? Eta bueno, horrek posten zaitu, egia esan, baina bueno, bestelakoak ere noski badaude, ez? Eta ia egunero dauzkaguan kongresuaren aurrean, segun eta nolako sesilloa dagoen, ba, ara hurbiltzen den jendea, ba, oiuak irainak eta zalaparta ateratzeko gu pasatzen garanean, ez? Oituta gaude horretara ere, eta kalean ere, ba, bueno, bada, ez? Ezagutzen zaituenak, eta ez da honeako izaten, ez dira hitz goxoak entzuten ditugunak, baina, bueno, tira badakigu zertarako gaudenan, eta horrek ez digu, ez, atzera pausorik ematera behartuko inolaz ere. Esan duzu, gainera, baten ez da, Madriden ez duzula normalean ez da kale buelta bat izan, ez da kaina bat ere hartu lasai, zezaila egiten zaizula? Bueno, bai, gure neurriak hartzen ditugu, hau da, inguruan ibiltzen geha, beti ere taberna, ba, ezagunak bitugun tabernetan, eta normala denez, ba, bueno, neurriak hartzen ditugu, zein tokitara ezin geha jun, eta, baina, bueno, tira, guzti hori horrei nolabait buelta ematen dio, gure arteko giroarekin oso hona da, eta bueno, ba, far batzuk botatzen ditugu eguneko presio guztiak entzeko, eta bueno, kaina baten inguruan, ba, lagun artean, ba, bueno, ba, pasatzen da, eta erresago egiten da eguna. Hori da plana. Ondo bukatzen dugu eguna. Hori da plano beren abeti, eta eguzteko ere, bai. Pinganiloa gora eta bera, hortan ere, istiluak, nik uste edo zer gauzarekin istilua, baino pinganiloarekin, akaso entzuten ez duenak da entzun gorregin nahi duela, ez da? Ba, noski baietz. Noski baietz, pinganiloak handaude. Ez Vox, ez PP-ko jendeak ez ditu jartzen inoiz. Eta, bueno, esan genuen, nahi ez duenak azken finean, hizkuntzaren gaiarekin beraien nolabaiteko nagusitasun hori ere azpimarratu nahi dute, ez? Gainetik daude, horren gainetik daude, espainola da guztion hizkuntza, hori da diotena, eta beste hizkuntza guztiak ez dute balioen. Ikustet, badaudela galegoen artean eta pepen barruan ere, ba, galegistak dianak horrela esaten digute, horrela porlo bajini, ez? Momento batzutan. Eta irentsi behar dutela egoera hori, eta etzaiela ere batzuei digustokoa egiten, baina bueno, aginduak dira eta alderdiak egiten duena esaten egiten dute, ez? Borja Semperrek adibidez egin zuena, ze izan zen? Izan zen, esan zen bezala berak bere kabuz horrelako puntutxo bat, edo oso orkestatua? Ba, nik uste baietz. Bere kabuz egin zuela eta gero buelta etorri zitzaion, eta handik bi egunetara zegoen urrengo saioan, ja ez zuen hitzik ere egin euskera, esan zioten, bale, txabal, onaino, hau hemen ez da egiten. Nik uste, karo, berak agian hemen Euskal Herriko bizimodu alde horretatik desberdina da. Eta han beste zerbait oso desberdina da, hango egoera eta hango jarrera. Inkluso gauza normaletan, ez? Edo parlamentutan, edo foru aldunditan bizi daiteken egoerari buruz, ez dauka zer ikustekorik. Ni goatzen naiz kanpainan, hemen, hauteskundagoetako kanpainan, ba, zegoela neska bat aurkezten zena, Alderdi Popularretik, eta bueno, bere planteamentutan eta jarreretan oso, bueno, nahiko asumibleak ziren gauzak esatzen zituen, eta nahiko arrazoizkoak, ez? Eta berarekin izketan horrela esan nion Euskalduna zen, gainera Euskaldun peto-petoa, eta esan nion, bueno, Madrilera joaten bazera, etzegoen aukera hundirik, egia esan, ez, inola zeretzan gertatuko, baino jarrera hauek ezingo dituzu mantendu, ikusiko duzu, nola desberdina den erabat, han beste gauza bada. Eta zesatez izun berak, horren aurrean, akaso baietz?
Ba, nik uste sinistuta zegoela, ez? Bueno, gauzak beste modu batetara egin daitezkeela, ez? Orduan, ez da gian, han supremacismo hori ere hizkuntzan ere ikusten da, eta hori da, azken finean, Pinganilloen kontrako jarrera horretan, ba, adierazten dutena, ez? Bai, uste gaina ze iruditxusia, ez da Pinganillo hartu eta bota, hartu eta bota, en fin, bai, antzerki bai, guztia, antzesten dutena. Bai, antzerki asko dago, egia da. Bai. Nei, zirko bat, erromatarren zirkoa, erromatarrauek eroak daude, bai, ene, bai, bai, zirko bai. Latza daukazu dean kongresoan, eta erromatar asko. Asko, Tazue, asko. Galia, totala. Totala. Baina, bueno, Galia asko daudela da ona, ez? Esan nahi dugu ez gara bakarrak eta zerbait adierazten balin badu oraingo hemiziklo eta lehengo legegintzaldeko argazki horrek hemizikloaren argazkia da hemen plurinazionaltasun hori hainbeste hitz egiten den plurinazionaltasun hori hor dagoela eta biztan da eta gaude katalanak eta gaude galegoak eta asko gara. Ordun, bueno, galiarrak gara baina Galiako herria askotakoa gaude hor. Ondo, ondo, hori ez hau gaizki. Feijoren investidura orain Sánchezena. Wow. Jendea ja azken hauteskundeak deitu zirenean, nik uste jende guztia lehenengo, uop, zer dau, gero askok ba, jokali maestroa edo izan zala, gero emaitzak eta orain investidura. Feijorena argi geratu zen hasieratikan bintzat etzela aterako eta orain Sánchezena datorkigu. Ba, bai, kapituloka doa, hau ez. Eta batzuten ez, la historia interrumpen ematen du, bai, goenkale totala da, bai. Bai, luze egiten ari da, egia da, bata gauza batengatik, bestengatik, eta, bueno, ea bukatzen den, bueno, tope badago, azaroaren bukaeran argitu beharko da, ze bestela hauteskundetara goaz, ez, baino egia da, luze eta gainera, karo, eskuina aprobetsatzen ari dela, ez zenbait eta denbora gehiago pasa, beraik aukera gehiago dute, ba, eragiteko, eta, bai. Eta beraien argudioak deitzea balin badago, ba saltzeko edo bere plangintza komunikatiboa erabat atope jartzeko bai, bere makinaria. Bai, akaso zuk esan duzun hori, ez da? Hauteskundeak aurreratzea, bueno, izan zen, eta orain berriz ere denbora luze hau, denbora luze honetan, ze ja kuriosi da, ez? Kobratzen edo jarraitzen zuaz? Ez dakigu zer da hor Madriden, orduan zuek soldata badaukazu edo lanean jarraitzen duzu, ez da? Bueno, lanean jarraitzen dugu, baina kobratzen dugu. Egia da, behin hartzen dezunean zure kredentziala, diputatuen kredentziala hartzen dezunetik aurrera, ja kobratzen hartzen zara. Egia da, aktibidaderik ez dagoenez eta batzordeak ez daudenez, orduan gutxiago kobratzen dezula. Behin batzordeak eratzen direnean, eta bar, bozera maileak orduan zea gehiago dauka, baina bueno, horrek eragina du hainbat alderditan, ze kobratzen dutena, eramaten dute, bakoitzak bere poltsikora, ez da gure kasoa, claro. Beraz, guri berdin zaiguz, alde horretati, baino egia da, batzuk, diputatu batzuk eskatzen ari direla ja behingoz batzordeak osatzea, de hecho, senatuan egin dituzte, eta arrazoi ekonomikoa bada bat hori, hori martxan jartzearena eskatzeko. Bueno, horrelako miseritan bizigea. Alderdi sozialistakin gutxi izango diguzu, badakigu sukalde lanetan ibiliko zaretelako, baina zer moduz da harremana eurekin? Jo, ba, nik uste, bueno, harremana ona da, leiala da, nola baita esateko, ze behin, bueno, behintzate elkarrizketa hoien atzean leialtasun bat badago, nik uste hor irabazi dugula legegintzaldi honetan errespetu hori, eta errespetua benetan irabazi egin dugula uste dugu, eta rekonozitzen gaituzte hainbat, ez dakit nola esan, hainbat birtute politikan ez daudenak, eta ez dianak oso ohikoak, ez, hainbat tokitan politikan. Konfiantza eremu bat usteet lortu dugula, eta errespetua lortu dugula, eta beraie badakite, ez esaten dugunean, berdin dala ez dugula, joku maltzurrik egiten, ez, hau da, ez dugula antzerki asko egiten, oso ikua da, esatea, ba, edo enbidoa gotatzea, eta horrelako jarrerak izatea, hau ez, baina jakinda agian, baiezkoa emango duzula, guk horrelakoik ez dugu egin, eta egia esan ondo joan zaigu. Bueno, besteak beste, nik horrela jokatzen ez nuke jakingo inolaz ere, eta segurazki gaizkingo nuke ez. Baina, bueno, azken finean da,
ez dakite, bide bat irekitzea eta modu bat, estilo bat politika egiteko ez, eta ustez horren onurak eta horren rekompensa jasotzen ari garela, eta gutxienez eukitzen ditugun elkarrizketak oso garbiak izaten dira, eta bueno, aurrekontuetan, eta lortu ditugun akordioak gero, nahiko ondo moldatu ditugu eta nahiko ondo lotu ditugu, ez? Eta behintzat ez dago mareatzeko joera hori gurekiko behintzat, badakite, hortan ez gehala sartuko eta uste horre prozitate bat badagoela. Euskaldun fin bezala, zuzen aurrez aurre. Bai, hobeto da. Sánchezen investidura dala eta Urkullu lehendakariak Japonera egindako bidaian, esan du, bai, Sánchez eta Otegi ja badabiltza hitz egiten. Japonian, akaso? Akaso, ez dakit. Baina, bueno, Sánchezek egin duena da, eta hori ere aurrera pauso bat izan da, orain arte etzan gertatu, ba, bilera bat egitea, Senatu eta Kongresuko bozeramailekin. Orain arte nik ginen itun ez dakit bi edo hiru elkarrizketa telematikoak, baina horrela aurrez aurre inoiz ez ginen egon, beste alderdiekin egoten zen, baina nolabait, uste zela pauso bat egin behar zena, normaltasun horretan kokatzen duguna eta guri jaso alizatea eta konbokatzea eta Vox kanporatzean ikuste dut hori ere badela, ez? Keinu bat, zeinu bat zerbait esan nahi duena eta uste dut bideon bat aurreratzen duela, behintzat jarrera politikan ere garrantzia dute eta nik uste dut positiboa izan dela. Pere Aragonez ere ikusi dugu, Kataluniako presidentea oraintxe, egon zarete berarekin orain dela egunak ere. Amnistia hitza baten bati kontrako eztarritik juntzaio eta jungo, ote zaio? Ba bai, eta bueno, gezurra dirudi ez, gezurra dirudi ez, a ber, Alderdi Popularrak alako jarrera bortitza hartzen duenean honen kontra, ba, galdetu barko litzaioke, ia zein den daukaten soluzioa Kataluniarekiko edo inoiz judizializatu beharretzen gai hori, politika hori horrei aurre egiteko. Kataluniak erakusten duena eta nik uste gainera, bueno, bizizuten prozesuak nik uste eragina horri izan duela dela, belaunaldi berriak ja beste, nolabaiteko, beste estadio batean jarri direla, bizizan zuten prozesua, eta nik uste dut hori bizitzarako irakaspena dela eta nolabait asumitu egin dutela beharrezkoa dela Kataluniarako beste erlazio bat, beste harreman bat estatuarekin, eta hori inork ez du aldatuko. Eta berdin Euskal Herrian ere, gauza hauek behar dira nolabait ekimen politikoak eta prozesuaren ondoren hartutako neurri judizialoiek horrelako neurri batekin soluzionatu behar dira, ez dago beste biderik, ez, beraz, bueno, nik uste bideratuko dela indultuekin ere horrelako movida bortitza bizi genuen, gaur egun indultoena pasa zen, eta jazta eta bukatu zen, ez, ba, bueno, horrela ingo dira gauzak, ez, pixkanaka. Gabon, Mertxe Aizpurua Anderea. Galdera zuzen batzurekin bagatozkizu, izan ere titular baten bila ez gara ero moduan etorriko, baina zein gara historikotan gaude momentu honetan? Alegia, supremazismoa izketan ari gara, autoritarismo garaiak, Madrildik egunerokoan, hori zuek ondotxo dakizue, showa ere, egin batean ere jarraitu izan dugu kongresuan, baina historikoki, ze puntutan gaude, kezkatzeko arrazoiak badauzkagu, nahiz eta Sánchezen investidura bat nolabait bideratua izan, ikusita zenolako oldarraldiak, izan nahi ez delako, belarrean jarri bozgorailua, moztu nahi zaiulako ondokoari, adierazpen askatasuna, ze puntutan gaude, kezkatzeko arrazoiak badauzkagu? Bueno, a ber, kezkarako arrazoiak beti daude, eta esan dezun bezala orain bizi dugun egoera honetan oso zaila da, gauza asko gertatzen ari dira, izugarrizko abiadura hartzen duten gauzak eta egun batetik bestera gauzak aldatu egiten dira, ez? Oso zaila da esatea zer gertatuko den, bai autoritarismoarekin eta datozen haize txar horiekin, ez?
investidurari dagokionez, bueno, ni baikorra naiz, nik uste dut aterako dela, eta hori espero dut ze ondoan daukagun alternatiba oso txarra da. Ez dago modurik bestela, eta gainera ere pentsatzen dut berriro hauteskundetara joango bagina, gauzak ez liatekela inbeste aldatuko, beraz, antzeko egoera batean egongo ginatekela. Orduan, bueno, guke zuhurtasuna eskatzen ari gara, oso zuhurra gara ere, gai honetaz hitz egiten dugunean, baina ardura ere nik uste eskatu behar diegula, ez, beste alderdiei, eta nik uste asumitun behar dela ze momentu kritikoan gauden, eta baita ere ze aukerak irekitzen diran hemendik aurrera, ez. Investidura hau egongo ez balitz, inolako aukerari ez diogu bide ematen, hori da. Eta hain basikoa diren gauzak, batzutan oso zailak dia ulertzen, baina eske horrela da, ez dago besterik. Eta, bueno, ni bai kor naiz, eta uste aterako dala, beste arrazoien artean, ez dakit, ardura hori hartzen duen hau dani, alderdi batek bultzatzen balin badu, jarrera, tenkatzen balin baditu egin beste gauzak, bultzatzen gaitu duela, egoera, hauteskunde berrietara, ardura hori nola baite ordaindu egingo dula baita urrengo hauteskundetan ere, hori da, iruditzen zaitena. Espainiar supremazismoa nola bet geldiarazteko helburuz izango litzateke beraz, Euskal Herria Bilduren babesa Sánchezen investidura bidorretan, egunotan baina ikusi ahal izan dugu epaitegietatik badela beste korronte bat, nahiz eta agintean akaso Moncloan baten bat egon, egunerokoan esate baterako, Euskararen ofizialtasunarekin, egunotan udalen jardunean, biztanleen egunerokotasunean, eta polikiroldeira joaterakoan ere izan ditzakegun eskubideak baldintzatzera ino iritsiz, baina Madrili dator guztia, ez da, eskuin muturra, eskuina, ia ordezkaritzarik ez duten alderdi autoritarioenek ere, badirudi, esku hartzea badutela, nahiz eta investidura fallido hori izan, ez da? Bai, egia da. Eta, bueno, lehen arrazoi nagusia eta betidanik, nik uste, eta hauteskunde gau horretatik esan genuena, izan zen, euskuinari ateak itxi behar dizkiogula. Eta hoi da arrazoi nagusia, momentu enten, investidura, Sánchezen investidura, investiduren alde egiteko, baina ez da hori bakarrik. Da, aukera lehi hori, irekitzen den bide hori, edo, litekeenaren esperantza horretan pausoak emate aldera ere gauzak egin behar ditugula eta hor eskubide sozialak, gure herriko eskubideak ere sartzen dira, gauza asko sartzen dira, sartzen da elkar bizitzaren aldeko pausoak ematera, oraindik pauso asko eman behar dira gai honetan, eta gero euskararen kontrak dauden eraso guzti horiek eta noski baietz Madrildik ere gauzak ez dira nolabait esaten, bueno, egia da judikaturaren arazoa hor dago, horrei ere aurre egin behar zaio, baina egia da, eta lehen komentatu dugu pinganilloen gaia, orduan ere esan genuela, ez, hartu genuenean erabaki ura hizkuntzak, katalana, galegoa eta euskera beste hizkuntzekin batera posible izatea kongresuan entzutea aurrera pauso bat bezala baloratu genuela, baina esan genuela horrek ez zuela gauza guztiak soluzionatzen, guk ez genion halako garrantzia eman, batez ere naiz eta importantea izan, batez ere simbolikoki eta bisualki nola baiteko rekonozimentua delako gure hizkuntzekiko, baina guk esan genuen orduan ere, guri importazitzaiguna zela Euskal Herrian gertatzen dena euskararekin. Bai, zentzu horretan alere, Mertxe, eguneroko hizkuntza eskubideen baldintzatze hori ikusten da, helburu argi bat baduela, eskuinak ez bakarrik Espainian, mundu mailan antzematen da, bagaudela puntu historiko berezi batean, eta kaso Palestinako auziak oraindik ere ageriago utzi duen puntu batean bagaude, ikusten da guztiak baduela harremana, azken batean, zera, oinarrizko eskubideak, herrien eskubideak, estatuen indar
Arabiar erakustaldi horiek, Israeldarrak muturreraino eraman dutena, besteak beste, egoera honen baitan, baina zuek kongresuan zaudeten honetan, askotan galdetu dizute, baita beste Davidetan ere, doan, dijoa, Sánchezen babes hori, Euskal Herria Bilduk ez du baldintzarik, hau galdetu gabe ezin duzu hemen joan, Martxe. doan ez dugu ezer egiten, ze beti dago zerbait, gertatzen da, hau da, zure erabakiak eta zure bozkak ondorio bat dute. Eta horren arabera gertatzen dira gauzak edo ez dira gertatzen, ez? Eta gauzak aldatzen dira edo ez dira aldatzen. Orduan beraz, nahi grazia handia egiten dit ez doan ematearen ideia hori pixka bate merkatu persa batean bagina bezala, jokatzen gaitu politikan, eta politikan batzutan gauzak ez dira egin behar gauza baten truke esperski, baizik eta aurrera. Akaso ohitura horiek ezarrita daudelako. Bai, politika egiteko era badalako. Politika egiteko era bat izan dena. Hor, Euzko Alderdi Jeltzalea jeloskor dago, zein da puntua, baduzu harremana kongresuan? Bai, badugu harreman normala. Harremana, baina agurtu elkar agurtu, ala bada harremanik, ze ia da, Aitor Esteban ematan ikusten dugulako, bere tartea bilatzen du Davidetan, zuk akaso itzala egin diozu? Bueno, egia da Euskal Herria Bildu gero eta hobeto kokatua dagoela eta azken hauteskundeetan igotzen eta igotzen gaudela, ez, ari garela. Eta gainera, igoera hori ez da izaten horrela bapatekoa, ze jasotzen duzun bezala, bere ala galdu ditzazkezun bozkak izan daitezke, gurea pixkanaka doan zerbait dela eta asentatu egiten direla, ez, bozka horiek. Eusen kasutan, guk Madrilen ez gara eta ez dugu horrela funtzionatzen, gure ikuspegia ez da arerioak izatea EAJ eta gu, uste dugu hainbat eremu badaudela, elkarrekin landuko bagenituzke, asko zehobe izango litzatekeela, ez? Horregatik niri askotan, bueno ez dakit askotan esan dudan, baina esango dut, ondo iruditzen zait eta ondo iruditzen zaigu bi talde egotea kongresuan Euskal Herriaren ikuspegia eramaten dutena, gauza batzutan ez dugu koinziditzen, gai sozialetan adibidez erabateko planteamendu ezberdina ditugu, baina beste hainbat gai badaude Euskal Herriaren onurarako izango liratekenak, eta hor nik uste lan amankomun bat egingo beharko genukela, ez? Bai, arduraz ere, ez? Zein kasutan, zeren truko ez ditugu bozkak ematen ere, zerbait lortzen dugu horren inguruan eta gainera lehengo lege gintzaldian, adibidez, ez genuen investidura akordiorik lortu, baina gero lege gintzaldi badator, eta lege gintzaldi horretan lortu ditugun, egin ditugun lorpenak asko izan dira. Orduan, oraingoan, dena dela jarriko ditugu mai gainean ere, eta jartzen ari gara investidura bilera hauetan, hainbat gai, ez? Pentsatzen dugu beraz, Sánchezi emango zaion babesaren ondotik, orain arteko akordio txiki gehiago etor daitezkeela. Horrek zabal ikusten duela bide hori behintzat. Bai, noski baietz, eta izango dira, eta guk mai gainean jartzen ari garain bagai, ez dizut esango zein dira noiek. Ze bueno, buka. Saiatu barren honen mertxe. Bai, ulertzen dut, zuren bete beharra da. Ongi, pixka bat, bueno, egin barreko galderak eginda, bauaz bukatze aldera, azken txampa honetan, Madrilen egiten duzuen jardun horrek, Ego Euskal Herrian, bereziki Araba Bizkaia eta Gipuzkoan badu isla zuzena, autonomikoak ate joka ditugunez, eta urkuluk ere ez du, askatu nahi, ez datarik, ez asmorik, badirudi, eren artean saltxarik ere izan dezaketela, zen izango teden autagai, Japoniatik pilota, EH Bilduri ere bota di Urkulluk, esan ez ea zergatik bera den guztiaren protagonista, beste batzuk ere erabaki beharko dutela hautagaitzarik. Autonomikei begira, baduzu ez dakit zerbait aurreratzerik, ze nola kokatzen du bere burua Euskal Herria Bilduk, Otegi Jaunari entzun diogu, beti bezala, meneko izango dela, baina zein pututa gaude? Bueno, lasaitasunez, ez? Euskal Herria Bildune prozesua abenduan irekiko da, hautagaien prozesuan ikuste eta abantaila bat badugula beste alderdiekiko eta da Euskal Herria Bilduren baitan jende asko dagoela, aproposa izan daitekenak lehendakari gai bat bezala aurkezteko. Nik uste hori begi bistakoa dela, jende asko dugu,
Eta alde horretatik lasaiago, lasai hartzen ditugun gauzak dira, ez gaude urduri, badirudi beste batzuk urduriago daudela, eta ia da alderdi batzuk PSOEk ere atera hasi duela ja. Ba, bueno, gure martxan eta ez dakit aurreikuspen honekin nik uste dut eta orain arteko ba, jarduerak eta orain arte jaso ditugun emaitzak eta batez ere jende horretatik lortzen dugun erantzun hori dala ba, baikor eta lasai aurkeztu ahal izateko beta edo tartea ematen diguna, ederki. Ez? Ba, momentuz zai geratuko gara, iragarpenik ez Urkulluk, Euskal Herria Bilduk, badira ordezkaritza gehiago, interesgarri dago panorama, bukatzeko Palestina, Gaza, sarraski handi baten aurrean gaude, Palestinar herriaren akabera izan daitekeena baita ere, ze akaso uneroko irudi gogor hori begira gera gaitezke, baina honek ondorio politiko zein geografiko zuzenak izango ditu, baita populazioari dagokiona ere, Gazaren laurden bat honezkero deseginda dagoelako, genozidioa ote den, ez den, mobilizazio jendetsuak izango dira badira egunotan, Euskal Herrian mundu zabalean, Euskal Herria Bilduk bere burua hor non kokatzen du. Bai, noski genozidio bat dela eta ez dela orain gertatzen ari denagatik bakarrik Palestinarena da hamarkadetan ezarri den inolako justifikaziorik ez duen sarraski bada eta nik uste dut interpelatu behar gaituela gainera guztioi, osea ez ja politikari bakarrik baizik eta ez dakit humanismo batetik ere ez gertatzen ari dana eta politikoki eta eskubideren aldetik ikusita izugarria da egiten ari den ba, bara bikoitza hori ez neurtzeko neurri bikoitz hori Palestina defenditzen bada ba ez du eskubiderik dirudenez eta Israelek badu ez defentsarako eskubide hori inork ez du ukatzen, inork ez du zalantzan jartzen ez izugarria da gertatzen ari dana eskubidea ditu eta Palestinak estatua izateko eskubide osoa du eta egia da gertatzen ari dena da gero eta gutxiago jartzen ari zaizkiela kartzel txiki horretan nik ez dakit nola bukatuko den hau baina ez du itxura onik eta nik uste dut hemen egin behar dena dela kalera atera eta protesta egin alde guztietatik eta nazio mailatik egin behar dena dela justua dena, hau da Palestinaren eskubideak, Palestinarren eskubideak ere babestu, defendatu eta inolaz eta sarraski hau gelditu arazi nola edo ala, baina benetan kezkagarria dela. Ba, pixka bat hori esan duzun arira ez da, sarraski horrekin bukatzea helburu denontzatzi ikusten ditugun irudiak egun batean bai eta urrungoan ere oso horra dira eta bihotza uzkurtuta daukagu amaitzeko Mertxe eta eskerrak eman baino lehen. Lehen esan dugu, Pere Aragonesekin egon zinatela, generalitateko kideekin elkartu zinaten, eta erreferenduna hitza bota zuen, esan zuen erreferenduna egingo dugu berriz ere, guk noiz? Ba, uste dut batera izango garen. Begira, egiten balin bada, eta nik uste dut egingo dala noiz bait, baina, bueno, a ber, beste esperientzia batetik datoz katalanak, baina gauzak bere errealitateari uste dut neurriak hartu behar zaizkiola, eta pentsatu behar dugula, hau ez dala prozesu azkar bat izango. Importantena zer da, ba, abia puntu bat jartzea, eta neurria jartzea, eta oinarria jartzea gauzak egin ahal izateko orain arte inork ez zuen hitz egiten gai hauetaz eta lurralde arazoa etzan mai gainean jartzen hori da jarri behar duguna mai gainean legegintzaldi honetan jarriko da abia puntu bat izan behar du aurrerapenak emateko egiteko eta claro katalanek gu baino lehenago iritsiko dian agian baina ez zait iruitzen hau batera joango da ze arazoa Espainiarena da, ez da gurea. Ba, elkarbidea egin dezagun. Mertxe Aizpurua, mila esker, kontuz, zirko erromatarrean, eta kontuz berezikin lehoiekin. Mila esker. Jarrik asko zuen.